arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik. Gaur lehenengo eguna da, Itzadina Mintzarena, eta dakizuenez, galegoari buruz egingo dugu, hurrengo hilabetean Nahuat, eta abenduan Galesera. Eta bi ekitaldi gauza bakoitzean, lehena hitzaldi teknikoa, gaur Isak izango dugu, Txerra ere etortzekoa zen, Txerra Rodríguez, baina familia arazo bat izan du, eta ezin izan da etorri. Pena handia da, baina ea bere utxunea betetzen dugun. Eta bihar sesen kontzertua. Zazpiretan, bien ederre. Eta hori, hasiko gara ez dugu denborarik galduko. Egitura egingo dizuet pixka bat, orain bere hitzaldia, Isak Xubiren hitzaldia, ondoren elkarrizketatxo bat edo galdera batzuk egingo dizkiogu galegoaren egoeraren inguruan. Eta gero bukatzeko, zuek badakizue galegoz, baina guk ez, orduan saiatuko gara ikasten. Eta hori, agian den ondo doa, sorpresatxo bat izango dugu, 8 aldera, baina hori ezin da esan. Eta besterik ez, bere aurkezpena egin horretik, bideotxo bat jarri nahi dizuen, ea ze iruditzen zaizuen. Isak Xubi, berez Akoruñako da, nahiz ez da historio familiar bitxi bat duen, erdi euskalduna, erdi bilbotarra,
eta berak filologia galego ikasi zuen, baina hizkuntza plangintzan eta politikan ere ikasitakoa eta aritutakoa da, eta bati bat olerkaria zara, ezta? Olerki gintzan aritzen zara, eta baditut horrela hainbat izenburu, elementos de matematika, Lisboa eta Kongume de Folla ongi da, hainbat sari irabazi zituen, eta azkenengo saria izan da Etxepare itzulpen saria, duela aste-bete, 2 aste irabazitakoa, sari honendiaren tempo de exilio lehengatik, eta bera eta Kalandrak argitaletxe ere saritu zuten, eta, gauza askotan aritzen da, hemen aritu zen 6 urtez euskara ikasten, Korkera joan zen galego irakasterango unibertsitatean, gero beste hainbat gauza egin ditu, orain doktoretzat ez egiten ari da literatura eta gastronomia uztartuz, eta gaur jateko ez diguz ez ekarri, ez? Eta bitxikeria moduan, berak rugbyan eta futbol gaelikoan jolazten du, Irlandako garetik, eta inbidia ematen dit, Galiziako selekzioarekin jolazten zuen Irlandaren aurka. Orduan, hemen daukazue pertsona internazional bat, eta hori besterik ez, zure deitza, eta gero elkarrezketatxo bat ingo guden artean. Kantaren referentzia da, no ez? Bai, ditzen da, gero gugera. Dios que te escribo de impresio gehiago, bai. Gero esan goizu. Dios que te escribo, de sector diplomático de Monte Alto, por del mayo 79. Deitado frente. Este de Dios que te crió, este grupo juega con el Dios que te crió, Dios que te crió, mal que te creó, y juega con la palabra inglesa crió, tropa, grupo. Tropa dobreogan. Bai, eta kriu rapean asko erabiltzen da, ez? Bai. Euskal Herrian badago talde bat, rap talde bat, 101 kriu. Ah, vale.